Lehen ostadutara joan, eta edo zein musika itzen hon. Aste nintzen igual kanto eloko, gero berri txarra, gero txasiz, patxangero pixkot, atriki, hola. Eta guain joatzen zara eta igual hogei kantatik bat da holakoa, diferentia. Igual o, esageratu dut, minio ba, erraten zua beti da, betiko ritmo hain agertu den. Igual jendire txai gustatzen oberatea, minio, elektro latino nire metzei bat ere gustatzen. Ni ez da te gustan asko hori kanti ez, baina bueno, Gernika Karrei asko gustan daki hori kanti da. Gernika Karrei da horreko hori Donostin be bai, eta horreko guztizitan ez. Eta nik dira igual Moise Peñe nola ne... Nire den txitxoko asko gustan. Moskora handiz edeko zunin, ja bardintxu musiki be bai ez. Zer mata musika simplea ba, bat zan horretu. Eta igual jartzen genuen pixkatola ba, gure gustoko musikia eta gaztenak ziren etortze zienak da jo, meitanen jarri horko zua juergako musika pixkat eta horrek itezen grazizia, juergako musikita hau zer da, ez da hu juergako musikia burka ez tala, zera Benito Lertxundi jartzen genuela hau ez dakipa da, da hula da ba, eta Jose Ripiauta hau zera bizi osun txosnatan haitu din musiki eta dantzain lehikazun hani horrekin inditut nire dantzain lehik ez? Hain margarita eta ez dakize eta kantu hosekin eta oin da handana, ezke gaina erderaz da, euskal patxango ez da hitzen, zero. Ez bakarri ja, bale, ba, esate izuela, ripo, piperrako, guka hitz egunak, ba, ez jarri patxango baino, euskaldun patxangie bada, atxuleik etzuna, baino, ez. Ez, komertzio. Ez gustatzen. Bai. Nik uste ez dila reparau, ez dila gero ez dara gero letria hitzen. Nei benetan horrek zehantzik esena. Zire dantzaik ez da behitzen. Zirkenik ez beten tenditen zertako gau beso, gau musika horrekin dantza beha ese haino. Ezke gero baina hori da. Bo, dantza, oz ez da. Dantza, bai, gure. Bai. Bai, nik uste hori azken urte dan musika aldetik eta tabaratzen asko aldatu da. Baren gehi zaukote zan euskalduna batara, euskalderin gurukoak, bai, erdera zinpe bai, baina, bueno, bai, abizu amengo ez dakit egoera politiko betxik, ez dakit zer, ezken harriok urteetan urtazko tanzier hori inda, ez? Eta gaur egun musikaletik bai ikusten aldaketa hori. Bai, tantzaltzeko gizu. Gaztean entzuten daleko ez dakit zer, jentek eskatzen dugu ez dakit zer, eta aldatu inda musiki asko aldatu da. Eta euskaldun eri bai kanpoko musiki asko guztun da. Bai, nik uste dut ez dala euskaldun eri oin guztu diak kanpoko musiki. Nik uste dut euskaldun eri antzua zidizela esaten, bueno, segeitzik ez dut admitiduko, guztu ditatela noizien behin batzata bat dantzatzi edo salsa itzi edo. Osa, nik uste lehen geixo zela joa zentzun bidote musika hau, ba, zeu da nire herrikoa, ez da. Hon ja, zoi ez tabernari punki zenera edo, da ikuste zuz, joan duzu erra dantza itzen, da ez da hain erraroa. Ba, adin horiekin ze botatzen duzu bat, ze juergan, ezo atera, eta gaur egun dagoen rollo, bale, ez da gure garaian zegoen rollo berdina. Horren igual da, ba, diskotekeo gehiago, lan, baina gu bagen euken musika hori euskeraz. Txikiran, uga hemen ikat, oza, olako lagutalde, bas nituen, kon el txunta-txunta baina euskeraz. Gaur egun ere ez dago lako. Ez dago. Orduan derri gorran eske ez daukate besteri joateko hori da. Uga, guazen... Fantanaztaketa, oie, baina eske... Bagen euken hori entzuteko aukera, eske beraiek ere ez daukat, eh? Osa, ba, bagen euken mota guztietako musika, euskerazko musika ba. Gehiago, oin ez dago, ez dago.